Mertxe Aizpurua, Euskal Herria Bilduren diputatua eta eleduna Espainiako Gorteetan, egunon. Egunon. Atzo gaueko zuzenketa, Alderdi Sozialistatik etorri zen zuzenketa hau, edo honek zertan utzi du akordioa, esan dute, denborak aldatzen ditu soilik, ala edukiak ere aldatzen ditu? Bueno, guk sinatu genuen, sinatutakoa jende guztiak danok ikusi ahal izan dezuten akordioa hor dago, oso gardena izan da alde horretatik, eta bueno, nik uste dut ez dula zalantzan jartzen akordioa bere horretan mantentzen du, ze soek egindako ñabardura horiek ez dute akordioa deseusten, ez? Hor dago akordioa, hori da mantenduko duguna eta hori da aurrera eramateko asmoa duguna eta bidea jarriko ditugu hori horrela izan dadin, ez? Sinatutakoa hor dago, aurrera egin behar dugu eta bueno, alde horretatik ñabardurak daude, ñabardura bat, ikusiko dugu klarifikatu beharko dugu hori ere, ez azken finean politikan nahiko, ez dakit askotan gertatzen den zerbait da, ez gauzak ez direla argi geratzen, argi utzi dezagun dana, hemendik aurrera eta nik zarantzarik ez daukat horretara joango erala. Iglesiasek esan du, Kataluniako irratikate batean esan du, berak bai ala ulertzen duela, sinatuta dagoena ulertzen duela, hori dela akordioa, baina ez dakit, sozialistek gauza bera ulertze duten zentzu horretan zuri deitu dizute, gaur goizean azalpenik emateko? Beira, momentu honetan zurekin izakera nahi naizen bitartean izugarrizko teiak sartzen nahi litekena da zerbait oraintzen joan kongresu aldera eta hitz egingo dugu, noski baiez, hitz egingo dugu, eta argitu beharko dute, beraiek nahi bai ez dago kitela esplikazioak eman beharra momentu honetan, ez? Guk sinatu genuena mantentzen dugu, mantenduko dugu, eta aurrera eramateko saiakera eta indar guztia jarriko dugu, hori da, egingo duguna ze uste dugu herritarrei zor diegun zerbait dela, eta guk egiten duguna esaten dugu, eta esaten duguna egiten dugu, eta hori aurrera eman behar da, hori zen akordioa, eta hori dago, paper gainean dagoena. Hemen mailan, Aizpuru Andrea, Iñaki Galdosek etiketara jarri dio akordio hori historikoa dela, esan du, zuk nola definituko zenuke akordio hori? Nahiago definizio horik ez bilatzea, esan nik uste guztion onura dakarren akordioa dela, ez dakit bere garrantzia badu noski baietz, asko izketan egia gainera lan erreformari buruz, baina bigarren puntuak ere garrantzi handikoa da, agian jende guztiak ez dio hartzen neurria, baina udaletxetan daudenak, lanian daudenak seguru hartzen diotenla, eta erkide autonomoen zarako ere, mengo EAerako eta Nafarrorako ere, zorpetzen maila igo ahal izatea, benetan datorrela, ez dakit, onura handiak ekarriko duen zerbait edo aukera asko irekitzen duten akordioa da, ez? Orduan, bigarrena ere ez nuke gutxietziko, ez? Badakite lan erreforma baduela beste indar bat eta jende guztia hori guztiongan eragina daukala, baino egia bigarren puntuak ere baduela. Indirektoki balin bada ere. Ez zarantzarik ez, bigarren puntua ere, herri erakunden, Euskal Herriko herri erakunden gastu maila ere, gastu muga ere aldatuko delako hemendik aurrera eta horrek ere badulako bere garrantzia. Edozein kasutan, aldaketa bat dago, EH Bilduk betetzen duen paper horretan, Espainiako Gorteetan, Espainiar Estatuan politika egiteko modu horretan, atzoan ikalago akordio handi bat sinatu den honetan. Gobernuaren eta EH Bildun arteko konfiantza hori mai batean eta paper batean dagoeneko sinatuta orain ikusten hasi gara? Espero dut horrela izatea, egia esan, eta momentu honetan garbi dagoena da Sánchezek autu bat egin beharko duela. Eta erabaki beharko duela norekin egin nahi duen bidea hemendik aurrea. Eta egunetan norekin egin nahi dituen bideiek, politika batzuk aterako dira, edo beste batzuk aterako dira, ezkerraldetik. Jo nahi balin badu eta ikusten balin badu garbi joan behar dela, gu horri izango gara eta beste indar soberanistak ere horiekin kontatu beharko du. Nahi eta nahi ez, eta aldiz Ciudadanosekin nahi balin badu itun bat egin edo lotura egin, gu gara egongo hor. Bi gauzak batera ezinezkoa dira eta hori garbi daki. Sánchezek horrela esan diogu behin eta berriro, eta bere autua da. Ondo aukeratu dezala, horrela esan genion atzo. Alor estrategikoan, Eskerra Republikana badirudi
urruntzen ari dela, zuek beraiekin Esquerra Republikanarekin harreman bat badukazue, aldiz Euskal Herria Bildu badirudi gehiago urruntzen ari dela, hori alor estrategikoan bi alderden arteko harremanean nola ikusiko da hemendik aurrera? Ez du inolako eraginik, akordio estrategiko hori mantentzen da, noski baietz, ez da lehenengo aldia bozka desberdin ematen dugula, bakoitzak ematen dio hartzen ditu erabakiak bere herriaren, bere markoaren arabera eta errealitate horrei pultu hartuz nolabait, hori logikoa da horrela egitea, eta guk errespetu osoarekin, berak erretek hartzen ditu erabakiak, baita kupek edo euskalkateke hartzen dituenarekin, baina guk daukagunako ez da kontuzkoa, ez da koiunturala, nolabait esateko aurrera begirako akordioa da eta hor mantentzen dugu eta ez dago inolako arazorik. Azkena Aizpuru Andrea, konfiantza alderdi sozialistarekin, zuzenketa hau egonagatik ere, lehengoan jarraitzen du konfiantza horrek? Bueno, konfiantza, ikusten dezu ez dakit, nik daukatena da oso garbi zer sinatu genuen, denok daukagu oso garbi eta beira, lehen esan dezu historikoa, agian historikoa izan dena da horrelako akordio bat hain gardena sinatzea. Hori segurazki kongresuan eman den lehenengoetako edo lehenengoa ez bada horrelako akordio bat, ez dago, orain arte egin diren akordioak ez daude paperean sinatuta, ez? Horrek lotura bat sortzen du, behintzat garbi adierazten du nork atzera egiten balin badu, noren errua dan edo noren ardura den, ez? Kanpoko presioekiko alderdi sozialista nola ikusten duzuzuk? Ze hemen aldaketa egonda, kanpoko presioen bat egonda, edo barruko presioen bat hor nola ikusten duzu? Izan daiteke, ez dakit hori berei galdetu beharko zaie. Baina nik uste dut, behin erabaki bat hartzen dezunean, presioak ere aguantatzeko edo mantentzeko gai izan behar zarela, ez? Behintzat nik horrela ikusten dut bizimodu eta politika. Mertxe Aizpuru, Euskal Herria Bilduren diputatu eta eleduna Espainiako Gorteetan. Estimatua dago Euskal Telebistaren eskainetako tarte hau, beste bat arte. Zuei, eskerrik asko.